hemen dauzkagu Juan Carlos Egillorren ilustrazioak. Alde batetik dakagu Aventuras de Mari España eta beste alde batetik, tira bat, prentxarako prestatutako tira bat. Egin zituen pertsonaia oso ezagun bihurtu ziren pertsonaia pila bat. Eta hortaz gain, daukagu bere materialak Koldo Mitxelena liburutegian, bai prentxako tirak, originalak, bai liburuetarako egindako ilustrazioak denetarik. Eta hoien artean ekarri ditugu zuei erakusteko Bernardo Atxagarentzat egindako ilustrazioak liburutan dauzkagunak. Hauek dira lehenagokoak eta gaur egungo argitalpen berriena Juan Carlos Egillorri buruzkoa burutu du Belleza Infinita argitaletxeak dela bere tiren bilduma oso zabal bat. Eta hemen daukazue. Agur amante jarri dio izena, eta Juan Carlos Egillorren tiren bilduma bat.